Amaiz duan, eta behin guk ikusi gendunean, okinaren sarma eta okinaren mundua gustoko genukala, anai bizio sartu ginen hemen, eta horrek gabiltzez oraindik eta jota fuego eta ekinean. Bai ezagutzen gaituzte, batez igual ogiaren gaitik, ez? Eta orain dela urte batzuk ere hasi gara gozogintza lantzen, maila altu bat bilatzen, ez? Eta kalitate pizka gehiago eskaintzen. Bueno, nahi baduzue, orain erakutsiko dizkizuet egiten txokolatezko napolitanak oso polita dira. Goazen ikuste daia. Masa dingo dugu, eta masa egiteko behar dugu uruna, urotza, azukera, gorringoa, gurina, eztia eta gatza. Eta gero bukaran legamina. Eta masa zati bat koloreztatu egingo dugunez, koloreztatzeko kakaoa kasu honetan eta ur pizkat. Eta gero barruan jarriko dugun txokolatea. Orain osagai guztiak sartuko ditugu barrura. Uruna, gatza, azukera, gurina, eztia eta gorringoa, urotza. Eta orain makina martxan ipiniko dugu. Venga, aurrera. Eta orain legamina falta zaiona. Bueno, badago prest. Kanpora aterako dugu. Bueno, orain zatitxu bat koloreztatu behar dugu kakaoarekin. Barrura, kakaoa eta ur pizkat eta martxan. Bueno, hau da amasa batik ata dugun masa eta lautan zatituko dugu, zatit txikitsuak ingo ditugu, bale? Honeri, horako txusko bat ingo dugu. Orain, enfilmatu ingo ditugu masak, berarte hotzgailuan. 24 ordu pasa dira, orain bertotik atarako dugu, airea daukan airea kendu ingo diogu, eta luzetu ingo dugu eta hotxitu ingo dugu. Eta horretarako, erabiliko dugu gure laguna den laminadora. Eta orain, berriro atsedena. Hotzera, honek gogortu din behar du. Badaukagu hotxituta masa, eta orain gurina sartuko dugu erdian. Eta bagoaz laminadora. Hau da, pilige bikoitza. Masa, mantekilla, masa, mantekilla, masa, mantekilla, masa, mantekilla, masa. Orain, berriro atsedena behar dunek. Bagoaz, hozgailura. Badaukagu koloreztatu dugun masa zatia, eta hau ere, berarte atseden, bestearekin batera. Hemen daukagu laminatu dugun masa, eta hemen koloreztatu duguna, eta orduan ingo duguna da, ureztatu masa, laguntzeko guri, hau itxasten gainean. Eta orain hau, laminadorera, luzatu ingo dugu, eta gure errektangula prestatuko ditugu, gure napolitanak izango denak. Hotxitu dugu berriro masa, orain mosketak egingo dizkigu. Behin ebakita, txokolatea sartuko dugu barruan. Buelta, ukul gandutako txokolatea, eta buelta, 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 buelta. Listo. Fermentatzen eduki ditugu 2 ordu eta erdi, 3 ordu gutxi gara bera, eta badaude prest labara joteko. Bueno, Joseba, hemen daukatan nahi orain eneko, Eskerrik asko, etortzeagatik, badakizuen non gaude, mungian, eta gora ogi ona eta gora zuek. Agur!